lagun baten mezue, Euskal Herria datozela, Ingalaterratik datoz. Ingalaterratik? Dordun galdetzen nabil, zer egingo zenukete zuek etxien? Oso denbora gutxirako datoz? Zenbat egunetarako? 5 egunerako Donostire. Dordun galdetzen gabiltz. Vale. Alde Zarretik ibili, Bai. ikusi Hondarribi, Ados. Betari Bilbora etorri, edo... Zer? Zer gu? Tolosa? Bueno. Bihotzetik atera zaizu hori, Tolosa, 5 egunerako, 10 izango basan bai. Orduan bai. Rankinean ez dago hor goikaldean. Jan, edan... Gastronomia. Bai. Eta ikus dezala, datorrela platora ez da? Ez. Datozela eurak, gure lehiakideak! Beñat eta Nerea, Itxaso eta Mikel, Ander eta Mikel. Beraz? Ez. Hauko guretzat. Ongi ulertu dauk. Torri zait da holku ezke, proposatu dizkio bi plan, eta biak ez ezatu ditu. Ez. Eta hori ere ez. Bueno, zu galdetu lasai. Platera txalde pasa ez. Ja, hau oso plan esklusiba baita. Ez da, edonor, ez da horrela eta horrela jendea sartzen ona, Hau, Beñat eta Nereari galdetu. Oso casting selektoa egiten dugulako. Behin castinga pasatuta ginkana bat egin behar da. Nire Beñat oso ondo egin zenutela zuek. Bai, kostatu zitzaegun, baina azkenean. Sagarra eustearena kostatu zaiena. Eta gero elektrodoen proba be oso gogorra. Baina dana pasatu eta lobotomizatu ditugu. Gure veteranoak dira. No, venga. Zazpigarren zaioa, 2009 euro. Bueno, lagunduko egidate, Beñatek eta Nereak. Bat ema da etorrena kanpotik esaten, ader zer egin Euskal Herrian? Ze proposatzen duzue? Mi luzera etortzeko, ez da? Ez. Ja, bera, Euskal Iztuna ez da, ingelesa da bera, Vale. Ez, pues, ondartzara jutia, pues, kontara. Donostira ez etortzea. Nerearen gustatu zait, Nereak nahi du ingeles bat ondoan, bera ere kanporatzeko. Torri lehiatzera, tutik ez zu ulertuko da etxera gomazara. No, Nereak arrazoia du, Donostira ez datozela. Hori, beste no, Tolosara, adibidez. Batzuk etortzen dira, Donostiara, ez da? Horrela, turista beharrik ezago zuen. Nik uste net kupoa beteta da, hola. Vale, ados. Itxas biologoak esan du hori, baioan landak ikusten. Adibidez. Bitu zondartze ederra gauzen, da zen luziek. Claro. Ondo? Bai, paraje ederra da, daukaguna, Bai. Kaina. Ondo, Nerea gaur zer, 7. saioan, 2009 euro eskuratuta. Gaur jazakoa tokatzea, ez da? Bai. 7. aldiz ja. Esan dugu zuek horrela sineskeriak eta ez dituzuela partekatzen, baina 7 zenbakia. Bira, gira baimenan saiakerak agian 7. Bai, 7 erre dituzu ya. Ez, 6 erre ditut, oru 7. Igual hau seinale bat izango te da. Segi dirua pilatzen. Beharko duzu eta hortarako da ere. Guztiok be ez dugu giratu behar, Ez da pasaten ez. Hori da beste plana, Irabazi zakua dela beste bat eta Beñat eraman zaizatela batera da bestera. Beñat Nerea sorte hon, ongietorri gurera, eta ia gaur asko gozatzen duen betiko moduan zuekin. Itxaso eta Mikel, Gabon? Gabon. Zer moduz? Ongi. Patrikak betexiago gaur. Bai. 5. saioa, 800 euro pilatuta. Final bat jokatu dugu, beste final bat alegia. Zuek ze plan proposatu ilaskiren lagunari? Ingalaterratik etorri eta... Bueno, bastan zoragarria da. Bai, ez da? Bai. Zuek aukera izan duzuelako lanbideagatik, lehen aritu gara, saio hasi aurretik, eta... Han bizitzeko aukera tokatu zaigu, eta egia esan naturaletik zoragarria, xorroxin, alkurrun, leku datzu daude. Gaina inorrez da ibiltzen, ez da hemen mendia jutea bezala eta kaixo, denbora guztia. Eta gero jan, txuleta bat, eta hau ezabali geratzen die. Ingelesak diozu. Claro. Hor azurrarekin txuleta ederro bat. Ze barbaro klase dira hauek ez da, baina gero jandakoan. Zehazki hori esate dute, egiten hori esate dute. Gaur ze asmo, Mikel? Gaur, esan nahi nun bagari gauzat, ikaslekin dago kamiseta dara matela, pero gero trebezit kejaka. Tontorra? Eragusteko, bai, tontorra proiektua. Entzutela, baztaneko mendipuntekin. Oso politzeti, Zein dituzte, mendipuntak lotu edo? Edo diseinuan agertu dut besterik gabe. Dituzte eta jarri dituzte. Nire izan diate botatzeko marka eta listo, ez da? Hortxe dago, ados? Bazpare, bere gogatzeko. Gero hauek ikasleekin ere tratu ona hogazu ez da? Nahi dut. Honegia igual. Bai? Kontuz, Hor distantzia markatzen ere itxaso jakin Bai, beharko data. importantea da, bai. Ze, adinez, hainbesteko alderik ere zoko, igual gertatu zaizuen oizat parrandara atera eta ikasleak ere han egotea. Bai. Eta horrelakoetan zer egiten da?
kasoi... Ba, ez da beste aldera begiratu, eta... Hasieran kasoi, baina gero ja zure... Gero jaz. Azera mai eta gero bat ere. Ez, gero ja zure aldetik zoaz, eta listo. Oso, ondo gaur ere zuen adetik? Baina hori gertatzen zaizu Miluseko lehiakidekin? Nik ez daukat arazori. Ja. Baina zuk, bai? Niri... Eta zuk zer itxasu, itxaso topa eta esan... Niri esateate, Laizter Miluzera joango naiz, eta nik. Ba, oso, ondo. Egongo gara. Zakuan zema dau, zein da galdera. Bai, ez da horrelakoak, eta edo okerra dena. Ni egon nintzen, eta bai, zuzinen. Hori da. Hortan kike bezala gorik ez da horrenik ere. Bai, kike honena horretan. Bikote, animota sorteon. Eskerrik asko. Ander eta Mikel, ze moduz? Ondo. Gogoz? Bai. Ondo? Ander nondik? Ni Ordizitik. Mikel, zu? Ni Bergarakoa naiz, baina Ibarren bizitzen nahi. Oso ondo, eta lankideak zari, Non lanien, Ander? Soraluzen, bai, Soraluzeko instituton. Soraluzeko instituton? Irakasle zuk ere? Irakasle, bai. Irakasle derbia daukagu. Ikasleak animatuta? Bai, DH-lauko ikasleak animatuta, bai. Horrek esan nahi du bai, beste batzuk harreman honadako hienak. Benetan? Beraiek proposatu da etorri zarete? Bai, oino kurioso da historia, ez? Guk ez diau klaseik ematen, baina eskola txiki da, eta orduan etorri zien eskatuz, norbait animauko litzeken dirue irabazteko. Kurtso maierako bidea. Zuena da bitartekaritza lana. Zuek diru irabazi, eta eurei eman Mikel zertarako. Nortu animauko eta gubiok. Ja, ondo lehok ez da. Baina nora joateko dira, beraiek edo? Saloura. Saloura, nola ez? Beira, lagun ingelesari ere zan, salo oso golit. Bidaia kulturala finantzatzen zato ziren. Hori da, kulturala. Ondo, Ander, futbolisti zara? Bai, futbolista, bueno, futbolen jokatzen bai. Ordizin. Ondo? Ze postutan? Erdin jokatzen dut eskubitik, bai. Jogo antolatu, pizka bat? Antolatu ez, kontrakoa. Bai, nik ezakit zer, eta saiakera bat egin behar. Historia ikasita? Bai, historia ikasin duen. Eta irakasle historiaren. Hori da, gizarteo, bueno, bai. Ondo, Mikel zuk? Ni kirolen triatloian. Ibiltzen naiz. Eta hori. Zein da espezialitatea hiruetan? Bat ere? Hirutan antzera. Bai? Hiruetan ondo? Hirutan erdizka. Sasoia, berda, Kirol gogorra oso, Eta gero distantzia oso luzetan, edo? Bai, distantzia luzetan. Iron Manak eta egin zara? Bai. Guau. Zene gogorra, Lau! Miluseko kastillen jinkanan. Pentsa, ba. Onelako jendea behar dugu. Mikel, euskal ikasketak eginda? Bai, hori da. Irakasle... Ikasi ginen da, eta hori. Euskala irakasle orain? Bai, hori da, euskarako irakasle gabiltzoin lanen, da, bueno, posik. Anderrekienan Soraluze alde hortan. Begira, da, bueno. Ondo, eta historiako eta euskarako hemen dirutxu egilea, danotzat. Zarte hon zuek, ongietorri. Eskerrik asko. Historia egiteko prest denok, ez da? Ondo, gaur. Zagu historikoa ere, baina zagu oso ona, Jokoan, 14.000 euro! Berriketa! Begira, hauek okerez banaiz, Saloura joateko zaret, ez da? Poliki, Hapa, Ondarru, eskerrik asko berriz ere urean izategatik, Zubizar herri ikastolako lagunak. Ander eta Mikel, zebo gera baki, zertan hasi nahi duzu, Bai, guk tribuaren berbat. Tribuaren berbak zuentzat, beinazetan erea berriz jarriko ditugu. Zertan? Ikusi, potokumeak. Ados, eta itxasotan Mikel berriz. Ikusin. Estreinakoz bertxotan? Bai. Itzegena? Baina hartzen zuen kantatu. Bueno. Feirrikitan gaude. Jinkanako beste proba bat. Begia, bai, ezta? Beldurrak eta onartzeko arazori baduzue? Bai, beti bezala. Onartzeko beldurrak ditu dela? Bai. Ez. Arazorik ez? Onartzeko. Txerritatxok ere ez, Bilutxik agertuko da, bueno, esan dut... Bueno, beldurrak eta. Beldurrezko film bat ikusi... Dut. Gauean... Anaiarekin... Gero gauerdian esnatu... Naiz. Ezoiko... Zaratarekin... Mamu bila atera naiz... Hausart. Eskoba... Kirtenarekin... Korridorean egin dut... Topo. Arratoi handi... Batekin... Ondo, Eta doinua ere... Ondo? Esan du bainatek, hausart! Joan da, ondo? Bika! Puntu! Oso ondo.
Baitxaso, Mikel, ondo azten da niri, ondo ematera segida, ederra izaten da. Batetik 8 pelikulak ikusteko prest? Filmen kartelak. Aita Jauna, Ete, Estralurtarra, Pulp Fiction, Kill Bill, Marrazoa, Titanic, Tasio, Handia. Handia. 8. Marrazoa. 3. Titanic. 7. Ete. 2. Tasio. 7. Kill Bill. 1. Aita Jauna. 1. Pulp Fiction. 3. Handia. 8. Marrazoa. 5. Titanic. 6. Ete. 2. Tasio. 7. Kill Bill. Lau. Hau pazuek! Ondo! Oso ondo. Egoal denak ikusita gainera. Tasio ez. Bueno, badokazu plana, gaur. Miluze bukatuta gerorako noski. Egun puntu bikote. Sinonimo batzuk, Ander eta Mikel. Gero egia sinonimoa sortzeko makinak hemen tarteka izaten dituela aldaera berezi batzuk. Hoiek ikusiko ditugu. Erne, hauetxek, zuen berroak. Eta demora. Gustatzen zait, Ander? Da baike. Gustatzen zait, Mikel? Da sobera. Gustatzen zait? Da molat. Amolat. Izorra dadila. Diltzori. Gustatzen zait. Da molat. Izorra dadila. Da baike. Gustatzen zait. Da molat. Izorra dadila. Dipur digu. Gustatzen zait. Da molat. Izorra dadila. Ez daratu luen... Gustatzen zait. Da molat. Izorra Da dadila. sobera. Gustatzen zait. Da molat. Izorra dadila. Dipur digu. Gustatzen zait. Da molat. Izorra dadila. Diltzori. Gustatzen zait. Da molat. Izorra dadila. Biztorra. Bizorra. Oh! Eta Mikelek esango du, baina hauek Euskal ikasketetan eta ez ziren agertu. Bai. Aldaera batzuk, Bai, trinkotuta. kolasa, joko eginda. Bakarra, 10 puntu! Animo, animo! Beinatetan erea, bertxotan primeran aritu gara. Imintziok gara bai, za? Hor bai. Gure forta. Hartu lekua ba, itxasota Mikel bestaldean. Nabaritu da dila orduan. Animo, demora. Egala, Ilea, luma, luma, bola luma. idazteko luma. Idazteko luma, Txorian Ekintza luma da, idazteko. bai. Lumarekin idatzi. lumarekin idatzi. Ondo, bigarna. Jan, jogurra. Kutsarillak, Kutxaria txiki batekin Servilletak. jan. aria, jateko... Espagetia jan. Ez, tira zabetik. irikitze, abretxa pasa? Indioa. Berberetxo. Indioa. Zekurria jan ez. Ez. Kalamarrak. Zer jan? Langostinok, Zeta esparrago. luzek. Zetak ez. Ez. Zetak ez. Fettucciniak ez dira. Ez. Lata barrun daude. Beste zerbait nerea, hor. Nudelak, espagetik. Ez, zer da? Irikit... Hirugarrena. Bien artean. Bi Otxoa, txakur. Bai, otxoa. eta? Ilargia ibei da. Otxoa, eta? Txakurra. Otxoa. Bat otxoa eta bestea? Beta ardia, otxokumea. Ez? Izatxa Azeria. txakurra. Azeria, bai. Azeria. Eta? Otxoa eta azeria. Otxoa eta azeria. Bai, eta jatekoa? Eta jateko, ze. Ramena. Bideo esan. Ramena. Argi geratu da. Jo, nire azukarroa esaten nuen ramena. Horregatik, ni pentsatzen nuen indiako aztala. Ja, interesik ez, eta inaut, beñat barkatu oso zalea eta egin bestera batera. Oza gehiago ditu, ez da bideo soil bat. Bueno. Ondo. Ondo, Galere, ondo. Berrogeina puntu oso ondo. Itxaso eta Mikel, irukoa lortzeko aukera orantxe zuek, hartu lekua. Ander eta Mikel bestaldean. Nikote, beldurri gabe, gozo, bota, proposamenak lasai. Zogozen, depora. Eguzkia. Bai. Krema. Azala, erre. Bai. Azala erreta. Azala erreta. Eguzkiarekin azala erre. Bai. Korrika. Bai. Distantzia luze, maratoia. Bai. Maratu, ja, oso, no?
Kusi ondo, Dantzatu. Alfombra. Olatuak, delfina. Ez. Ondo ari dira, Igerileku batean. Ondartza. Ez. Arrantzara. Bai. Itxasoan arrantza. Itxasoan arrantzan aritu. Eta zer da hori? Urmaela. Sarea bota. Ba, ez. Sarearekin arraia harrapatu. Nortzuk. Sarea josten. Sarea josten. Eta zer dira? Jostuna. Jostunak bi nola izena du, ofizioak dira? Jostunak. Saregintzan. Zaregilea. Ondo! Atu Gota. Zorrotz batzutan gube. Zaregintza. Zareak josten da bintzena, zaregileek, ondo. Sostena polita izaten da, ez da hori Bermion ere? Gero eta gitxi hau. Bai, ez da galtzen ari den ofizioa. Ba, esango nuke Bermion apenas ondarrun egongo da baten bat. Zuek aritzen zarete, hortan? Ez, bai, azkenak igual ondarrun egongo die. Ofizio oso gogorra, Bai. Ondo, Imintzio gilena ere ofizio gogorra bikain, Danak iruroina puntu. Oso ondo. Ander, Mikel, ze mailatan aritzen zarete, zauzue? Ni lehenengo mailan horten. Ni bigarrena. DBH bat eta bi? Bai. Biari gara, zemat imintzio hor, ez? Bai, desente, bai. Batez isiltzeko esaten. Bai. Bueno, orain isili zuok, baina imintzio eginez aldi berean hartu lekua, bainatetan ere bestaldean. Ondo ari garata, eutxi horri, Hortxe kontzeptuak. Demora! Abander. Pentsaria, filosofaria. Bai. Filosofaria pentsatzen, filosofatzen. Ez, nor? Aristotele, Sócrates. Bai. Platera. Fruta bat jaten. Sagarra dos? Sagar tarta. Bikain. Vale. Gorila bat. Txinpantzeak behin artean burrukan. Txinpantzeak pertsona bati merienda lapurtu, janaria lapurtu. Tximu batek merienda lapurtzen persona bati. Bai. Turista bati, pertsona bati. Hori, seguru gertatu zaigula guztioi. Klasearekin juen, ez? Bai, Tximinuak ikusten. niri landetan. Benetan? Euro bat. Garai hartako nire ondazun erdia, Zelan. 10 urterekin, begira, kik ere antzebilen, eta elkarrekin joan eta Tximino parke bat ikustera goinen landetara. Eta ez ditute patrikak eta kontuz, eta nire, Tximino zu, euroan eraman, eta izango nituen denera 6 nire bizitzan, bat lapurtu bizitzan, Tximinoak, benetan, Gure klaseko bateri bokadillu hartu, Jatikoa. eta gero izkina baten jarrita guri begira, albalak edu. Zuen aurpegia den. Nireak egin zuen eurorekin erosi merienda. Beste maila, Eizuek, oso, iruroina puntu! Dendan. Pagaratu baia. Eroglifiko batzuk, bakoitzak bereari eusteko unea. Baina nerea, zebekin hasiko gara. Eroglio zer? Ezagutu egu. Begiratu diozue? Begiratu diozue? Indiogu. Ondo. Oso ondo? Erantzuna ze izan da izotzezkoa da. Hotza. Gela hutsa. Ondo. Baia, bainat nerea, maitasuna lortzen dugun, lehenengoa denpora. Korean nengoela ikusi nuen. Orbusa. Orbusa. Ez? Ambusa. Busori. Zesan zu? Orbusa. Busoria. Ez. Oribusa. Ez. Busor. Hasiko gara. Bus. Bale? Ambus. Busan. Bai. Busan. Busan ikusi nuen, Korean. Igual hiri bat. Leku bat izango da, ez da Busan. Ahí está. Bai. Koronavirusa hasi zen leku. Ez. Hori, Wuhan. Beste eroglifikoa da hori. Ez. Naita egin dut. Bainat nerea, bigarren eroglifikoa denpora. Hartu poltsa hori eta... Organ jarri. Organ jarri. Bai. Ja, Morgan. Morgan, emeken dute organ jarri, Potter? Orgatxoa. Organ jarri. Karroa, orga. Orga, claro. Eta aleire asmatu. Segura, bai, un puntu. Ikaso Mikel, eroglifikoen txanda? Bai? Ikusi zue, begiratu diozu erogli hori? Begi batekin? Etxarrete konturatu. Guztiak kruzatu. Etxarrete konturatu. Bale, Itxaso Mikel. Hala hobe igual, Bai, lehenengo eroglifikoa denpora. Aurten igo dizkigute. Soldatak. Bikain. Oso ondo. Ondo.
Sol, nota data batzuk ikusten genituen, soldatak. Ez da kasua izan, Mikel. Ez da. Ez, hortan gabiltza bendik. Erresistentzia kutsa elikatzen ari garata, pentsa. Bai. Animo. Itxaso, Mikel, bigarrena, denpora. Odoltsua izan zen. Kiskota. Venga, bestera batera. Pieza korrekt dira, bai? Konkista. Konkista, oso ondo. Koko herria, korretan barruan zer dago kistaldea. Konkista. Konkista, bikain. Konkista ez, Konkista. Konkista, ja. Eun puntu, ondo. Antor eta Mikel, zer? Eroglifiko aurre egiteko prest. Konkistarako prestuak ere. Lehenengoa zuek, denpora. Hautsez beteta dugu. Bai? Gabarra. Ez? Ia. Maindirea. Ez? Ia, hasi. Ondo azizarete? Gambara. Bai, gambara, hori bai. Zilenak abanatuta, gan behar genuen, barra gero, gambara. Oso ondo. Hasi gara, hautsa pixka bat astindu eta bigarren ere bai, Bigarrena denpora. Utzi, donutxa eta hartu. Bai? Astronomar. Bale, zer da? Arba derantzunan esatik. Arrak dira, lau. Utzi dutxa eta hartu. Utzi dutxa. Nortzuk? Hor, Ander. Bai. Hartu. Arnasa. Nasako kideak ikusten ditugu eta arnasa. Zelan? Hona izan da, Anderre, momentu den eroglifiko hau zita zen. Ai, nola ezin! Lekoitz. Lekoitz! Atu anasa! Atu puntua gote betu! Oso no, Ilaski! Esan! Zazpikioa esan nuen. Oalgo da sieteki bat, Ze ikusiko dugu, erdarakada prango ikusi ditugu, euskarakada bat, kasu honetan. Zerbitzari ematek edo jarria, jaietan erne, basoa itzul daiteke euskaraz, se puede traducir el bosque. Eta euskara ezakienak zer da hau. Paperak bizka rola galdatuta. Gora euskarakadak! Segi horla gabiatze! Oso ondo! Ondo! Bikan! Ondarru, meze, entzungo da, adarra entzungo da. Guazen, miluzeko eskuaren deia adarra. Mira eta nerea, gozen ba, lehenbiziko komoina jokoan, zergatik isolatzen zara aurikularrekin. Jatetxe japoniarrean unagi jaten ari bazara, ze ari zara jaten? Aingira. Oso ondo. Ondo bainat. Kalea zara, Ramenak eta, bueno, diot. Apurtxuet, aingerak beteitzen dau, da, apurtxuet. Hau ketua ere izaten askotan. Bai, apurtxuet ebaz nahiko. Ondo, bukala. Entzun? Ona, nola du izena? Entzun dugun taldeak. Everything but the boy, everything but the girl, everything but the dog, everything but the cat. Everything but the girl. The girl. Yes. Bai. Bukala? Segi lanean. Nola du izena Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako adin txikiko transexualen familien elkarteak? Naizen. Oso ondo. Oso ondo. Bukala? Ze alegin duen gora ez? Hor, txarira, Bikote? Bai, dakagu. Zergatik isolatzen zara aurikularrekin? Musika mota batzuk bakarka entzuteko dira. Bai, Ondo! Komodina! Beina dutan erearen, tapikain. Oso ondo.
Itxaso Mikel, beutxi zeuenari errebote bat ez da iritsi. Eta tope. Zuek berdin, zuenak dio. Maspasa dirudi. Zei idazle egin dio guztuma? Toti Martínez de Lezea, Angel Erro, Aingeru Epaltza, Koldo Izagirre. Koldo Izagirre. Ez. Ikote? Ander Mikel. Aingeru Epaltza. Ondo. Eta bokala? Itxaso Mikel, aurrera egiteko entzun. Ez dautzen. Hauetako ze telesaileko soinu bandan dago entzun dugun Bonda Txeparren kantua. Friends, Ali McBeal, Modern Family, The Big Bang Theory. Ali McBeal. Diskuen eukan. Bai, Eta ikusi kapitulu danak. Bokala? Bokala? Bokala. Eta aurrera. Itxaso Mikel, 0 gradu Kelvin, zenbat gradu Celsius dira? Minus 273, minus 173, minus 73 edo 0. Minus 73. Errebatea. Minus 173. Errebatea. Minus 273. Otza handiagoa, zela, ez? Kopurua ikusita. Bokala? Ez da gorik. Bueno. Ba, ez horrez. Itxaso Mikel. Entzun. Ondo ondarro, Nola diuzen entzun dugun taldeak. Nasker, Itaka, Burutik, Thatchers. Eta Txers? Errebotea. Burutik. Kain. Sona. Beste bokal bat? Zin falta da? Ez da. Esan du. Aukera askatzeko, Ander eta Mikel. Eta bestela azken errondara joan beharko ginateke. Saiakera? Azken errondan, adidanok, Itxaso Mikel. Realeko seiokalarina hasi digu adimentxuk, Divine Joy Randolphekin. Ander Barrenetxea, Jon Mikel Aranburu, Martin Zubimendi, Igor Zubeldia. Zubeldia. Ondo. Bokala? I. Eta? Itxaso eta Mikel? Bai. Maspasa dirudi? Ur gutxi edaten duena zimurrez betetzen da. Bai? Nula da? Todo dina, Sando! Ander eta Mikel, beste hainbeste behar genuke? Bai. Sando, zuek segi, Zertan? Zuk segi, da ni gure Zugure, daten. bai. Erotu gabe. Erotu gabe? Olako azalarekin. Gero, ure daten duenak badakizu zer egin behar duen. Bai. Komunera joan. Bai, noski. Aurrena komoina lortuta, Bai? Aurrera? Ebanozko mai bat duzu? Egunero galdetzen diot, nire buruari. Zerne, hauetako zei talde ez da arituko Donostiako Jasaldiaren 60. ekitaldian. Anari, Sidoni, Bulego, Zetak. Zetak. Ondo. Nahiko egin dute. Bokala? Ander Mikel? Ez da? Bai. Ba aurrera, eta entzun. You wanna put him in your mouth, pull him all down south. You wanna turn this shit out, that's what I'm talking about. Put him in your mouth, pull him all down south. You wanna turn this shit. Ona hau, norekin batera, ari da kantu honetan, Charlie XCX, abeslaria. Lola Young, Ava Max, Billie Eilish, Gracie Abrams. Billie Eilish. Be kind. Guess, kantua. Bokala, nik... Kantuan galdetzen duena, ea asmatzen duzun nire kuleroak ze koloretakoa diren. Hori da pizka bat mezua. Bai? Oso divertigarria? Eta kantua oso na benetan, Bokala? Ba, seguraski baltza. Bai. Seguraski. Ja.
Bueno, aurrera, mesedez. Ze herrialdek eraso egin zion Estatu Batuetako Pearl Harbor base militarrari 1941 urtean? Ze zuzenean? Japonia. Historia irakasleak. Baiazkeo, bueno... Tentsioa batean, Bokala, ikote? Bai. Ba, segi lanean, ez da? Bai? Aurrera, entzun? Gezi gozo gazia, maitasunaren gezi gozo gazia, sugearen gezi gozo gazia, maitasunaren gezi gozo gazia, sugearen gezi gozo gazia. Horelei, zenbat aldiz? Entzun dugu, sugearen hitza. Sugearen. 0, bat, 2, 3. Hiru. Hiru suge. Beinazetan Nerea. Bi? Ondo. Eta askatu Bai, gare. badakigu. Bokala. Ebanozko mai bat duzu. Etxe bateko altzariek dirua islatzen dute. Bai, Ebanozko ardu. Adoz! Ondo, bigote. Ari, marka gailuak onela ditugu zein da zuzenen aldapretik. Laren dolei eta bizu manin Beñat Nerea itxaso Mikel irurun eta komodina, irurun Ander Mikel komodinikez. Berdinketa, komodinikez. Hauza arte bili beharko, Ander eta Mikel. Animo. Lehenengo erronda, zein da zuzena? Ondo pentsatu erantzunak. Ez geratu errondatik kanpo. Egiptoko faraoiak izan dira Beñat Nerea. Zebo kasita, aukerak. Zoser, Sarfas, Kleopatra, Zazpigarna, Ramses bigarna, Tutankamon, Akenaton, Dionisio, Sesostris hirugarna, den Keops Zeus. Tutankamon. Faraoi nerabe ere ditua, oso gazte hilbaitzen. Keops. Gizako piramide handia, eraiki arazi zuena. Ander Mikel. Bai. Ramses bigarrena. 60 urtez baino gehiago, gobernatu zuen honek. Egun seme-alaba baino gehiago eduki dauz. Beste buen irakurri dut. Ramsesek. Kleopatra Zazpigarrena. Zediba. Bo. Azkena. Itxaso Mikel. Akenaton. Ospe handiko hau ere bai. Nefertitin gizona. Ander Mikel. Sesotris hirugarrena. Nubia eskualdea konkistatu zuen faraoia bai. Beñat Nerea. Sarfas. Hau, geuk asmatua da. Itxaso Mikel. Zein behar, asmatzeko dugu baina. Nik esan nuke... Zoser. Bai? Zoser. Venga, Zoser. Zuzena da. Ander Mikel, ez dakit deskarte egiteko aukera, baina zuzen bakarra dago. Bai. Den. Oso ondo. Ondo, 150 puntu. Urrezko puntuak, pigote. Beste kultura batzian, Dioniso eta Zeus. Itxaso eta Mikel, ausart jokatu beharko duzu, Eta adoresiztegiaren arabera, ausart adidanok hitzaren sinonimoak dira. Kementxua, izukaitza, katabuta, adoretsua, balenta, bipila, biostuna, elasturia, fiera, zangarra, koldarra. Ausarta, bota bat. Adoretsua. Ander Mikel. Kementxua. Balenta. Itxaso Mikel. Izukaitza. Ander Mikel. Pigote? Bai? Ausarta? Fiera. Beñat Nerea. Biostuna. Itxaso Mikel. Bai? Elasturia.
berriketa adierazteko erabiltzen da hori. Ander eta Mikel? Kataguta. Eta horrek berriz hilkutxa adierazten du. Beñat Nerea? Komodina. Bueno. Komodina. Ados. Eta? Mipila. Zangarra. Zangarra. Osondo? Osondo. 150 puntu. Beñat eta Nerearen zat. Erabaki horra izango da eta hau, adidanok. 3. errondan fikziozko pertsonaiak dira. Michael Corleone, Michael Scott, Michael Ecofield, Michael Darling, Michael Caine, Michael Wazowski, Michael Kelso, Michael Knight, Michael Bublé, Michael Keaton, Michael Myers. Pertsonaiak fikziozkoak. Batzuk benetakoak dira. Michael Caine. Aktore britainiarra. Britainiar oso ezaguna. Beñat Nerea? Michael Wazowski. Monstruoak. S.A. pelikulakoa. Itxaso Mikel. Michael Corleone. Aita jauna. Pelikula. Beñat Nerea. Michael... Bublé. Ai, jo, justo hori ez. Hori abeslaria da, bai. Abeslaria da. Itxaso Mikel. Michael Kelso. No sé, todo, porque esto es un Aston Kutcherrek korpuztua bai. Gero, a ver, Luego, komodina, eta jaituko du. Bai? Bai. Komodina. Bat gutxigo. Ondo erabili. Michael Scott erraldoia. Segi. Argitu du. Itxaso Mikel. Pues Michael Myers. Halloween saga okiltzailea. Michael Scofield. Prison Break. Protagonista. Michael Knight. David Hasselhoff. Me quito, bai. Itxaso Mikel, azkena. Michael Keaton. Aktorea. Eta honela geratu zaizkigu, markagailuak ez dugu ganatu punturik 3. panelean. 550, Beñat Nerea, Itxaso Mikel, 350, 510, Ander eta Mikel. Itxaso eta Mikel, urtsi izan gara, Bat ala beste. Bide batez, 5 saiotan, ze arrasto utzi duen bikote honek txalo bero batazteko. Miluze trebeak, pinak, jatorrak. Gero zerk ekarri gaituen ona ere, gogoraziko dugu, bide batez 5. saioa, 800 euro pilatu ditugu. Oida. Besteak beste, Elizondoko lanbide eskolara bideratu nahi genituzkenak. Zer dela eta Itxaso gogorazi dezagun? Igual ja emangoanako indaiongoa, baina bueno, gure eskola oso egora kaskarren dago, ordu nahi geha borrokatzen, eskola berri bateko proiektua egiteko, eta orduan ekimen pila bat egean tolatzen hortako, kesi prentxaurrekoa, pankartak ezakiz, eta orduan materialantzako eta baliabidentzako dirua behar dut, eta hoxe, resistentzia kutsa edo deitzeieuna pilatzekotan. Besteak beste, Mikel, euskaraz irakasten jarraitu alizateko ere, bai? Bai. Bueno, gure aldetik esan, ze Miluze trebiak izan zerien, tonelako helburu bategaz gazatu ziren zerrasanik ez guretzat plazer batala, zuei atiek zabaltzie, bai, zuelako irakasliek, eukitzi ze sorte izan behar dan ikaslientzat. Kontuz, Miluze alako batean bukatu galit ni lanbide eskolara, Zerbait ikastera? Itxaso Mikel, ze modu zilizarete? Oso ondo, oso guztua, bai. Esperientzia ona? Bai. Gonbidatzeko edo zein. Animatu da dila, norbait gogokin bali dago aurrea. Itxaso eta Mikel plazerrutxa izan da, zuekin egotie. Ze jator bikote, mila esker. Agurtu ditugu Itxaso eta Mikel. Miluze bihotzekoak. Eta aurrera, Beñateketan Nereak. Beñateketan Nerea triste geratu di, Oso lagunekin da egon dira. Egun asko batera. Bueno, hau ere polita izaten da, Miluze gero kanporako planak egiteko ere aukera ematen du. Hori da, kidaimen ateratzen dugunerako ospakizuna. Biraitxoren ba. Bueno, itxalon beharko du apur bat ospakizunak. Eta lagun barriak egiteko. Horixe, Ander eta Mikel. Ongi etorri bigarren fasera. Ondo ez da? Bai. Beti gorako bidea egin da. Ondo? Justu, baina ondo, bai. Urduritasuna pixka askatuta, Oso ondo. Hau litzateke, Mikel, trantzizioa, triatloian. Hori da. Igerik eta amaitu dugu. Oin bizikleta. Goazen. Bueno, bizikleta baino beste kirol bat, Sokatira. Gogorra hau, erne.
bizkor eta argi erantzun aldela, zuek erantzuten lehenak, hartu lekua, eta guazen sokatira. Denbora, ze abeslarik kaleratu zuen Wrecking Ball kanta? Miley Cyrus. Boi. Asiako ze uhartetakoa da Elfas Maximus elefantea. Sri Lanka. Ondo. Jarraitu atxotitza, ibiltari gauean, logura... Egunean. Goizean, luzera berdineko zenbat alde ditu iruki eskalenoak. 2. 0, bat ere ez. Ze kirol disiplinatan nabarmendu da Oiana Blanco oriotarra. Judo. Judoan. Ze herrialdetan dago Kod lurmuturra. Frantzian. Amerikako Estatu Batuetan eta Italiako ze hiritan dago Garisenda dorrea? Turin. Bolonian. Ze koloretakoa da Hondarribiko arraunlarien trainerua? Berdea. Ondo. Eta ze bertsolari Asteasuarren alaba zen Mikaela Elizegi bertsolaria eta idazlea? Paso. Pello Errota. Ze hizkuntza lantzen du Badalab berrikuntza laborategiak? Euskara. Nola idazten da 74 zenbakia erromatarrez? L, isa, makila. Makila, V. Zeintzu dira ezker sindikalaren konvergentzia, sindikatuaren siglak? ESK. Ondo. Nork idatzi zuen mailuaren odola, eleberri historikoa? Aingeru epaltza. Bikain. Pandemiaren ondorioz, 2008ko ze hilabetetan ezarri zen alarma egoera Euskal Herrian? Martxoan. Eta ze inguru esploratzeko erabiltzen dira batiskafoak? Itxasoa. Zein lasterketa mota inspiratu zuen Filipides, greziarrak? Maratoia. Eta ze izen hartzen dute hautsez eta gasez osaturiko espazioko hodeiek? Paso. Nebulosa. Ze arte disiplinatan da ezaguna anixe? Musikan. Ze mendetan hasi zen abangoardismo arte mugimendua? 19. 20. Ze elementu kimikok du bat zenbaki atomikoa? Hidrogenoak. Ze herrialdetakoa da jatorriz doner kebab, jakia? Turkiakoa. Eta zein da Kanadako animalia nazionala? Artza? Kastorea da. Ze herrialdetan jokatzen da Roland Garros tenis txapelketa? Australia. Frantzian jokatzen da. Eta Italiako ze alderditako idazkari nagusi izan zen Enrico Berlinguer. Tira ona, ikusi dugun, aldo batetik beste ibili da jofa eta... Roland Garrosgo partida batera izan ziteken, Osondo. Batera, bestera. Bitaldeak, denpora gortu zaigu. Zeinat, nire jasen duz? Ondo, oso ondo, erakostaldiak egiten programara. Atxeden txiki bat orain. Tarte hartu eta hurrengoen ikusiko gara. Oso ondo. Ander eta Mikel. Zer hau, Igeri, bizikleta? Oin korrika. Korrika, Finalera heldu gara lehenbiziko saioan. Bai. Ez que nuen asko espero, aseran? Ez, aseraten ez. Baina hori eta jarraituko du triatloiekin, Mikel, gertatzen da. Aserako gogorrenetan ere gero, beste sentsazio batzuk eta aurrera egin. Eta gero gauza politio jartzen da, eta behitu, kontrol orduko finalen. Eta helmugan zer ikusten den? Zakua orain. Erne, gaur, jokoan, 14.250 €. Ondo! Ondarruk badu triatloi talde ona, ez da? Bejo ondo izela, haupa Ondarru! Eta txekuei gurekin egiteko gonbitea, gurekin bate egiteko gonbitea luzatu. Ander eta Mikel. Bueno, esan dugu, zakua eskuratuta tratuak utziko ditugu grabatuta. Gero zora luzeko ikaslientzatalako. Baina zakua irabazita seguntza pezio zer. Zertxo de borde darko. Zakitxuren bat. Gehiegi, antza zertan gazta bardo da. Hori da. Eta kapritxoren bat edo. Pelikula bat ikusi, musikal batera joan. Musikal bat. Basari ezale? Musikalak, pelikulak. Nei denbora asko ditza gehatzen. Kirola egin eguneko denbora hor juten da nahi baino gutxio. Balego bat triatloian oinarritua edo. Musikalden bat, baina. Ander eta Mikel adi, hori dalako galdetuko duguna. Musikalak eta pelikulak. Pelikulak eta musikalak.
izango ditugu, guk jakin nahi dugu, filmetan oinarritutako musikalak zeintzuk diren, eta ordena hori izango da, ordena da garrantzitsua. Filmetan oinarritutako musikalak dira. Lehenengo pelikula, gero musikala. Denpora. Sister Act. Bai edo ez? Singing in the Rain. Billy Elliot. Grease. Wicked. Notre Dameko konkorduna. Amelie. Lehenengo filma eta gero musikala. Bai edo ez? What's the story? Ghost. Hau pelikula eta zuen. Le Miserable. Eta gero pelikula bai. The Phantom of the Opera. Hau filma lehenengo ez da. Hau da opera Jarri? bat eta... Eta egiaztatu egingo dugu. Esan digu filmean oinarrituta. Bi akats bakarrik. Filmetan oinarritutako musikalak dira. Lehenengo filma estrenatu zen, eta gero musikala. Zuk zein esan duzu, Amelie esan duzu, duda zer dut, bai. Jarriko, aldatzen dugu. Eta beste bat egiaztatu, beste bat guzti, Los Miserables esan duzu, bai. Egiaztatu? Egiaztatu? Lau akats. Guazen nahi aldatzea, ondo zeren, bale. Guazen aldatzea. Amelie izan zan, hori, eta Miserables. Oia, Los Miserables, hauek ondo da. Bale. Eta hauek, ez dizut. Ja, ez dakit nahi. Egin aldaketak eta egiaztatu, Azkar. Ez dakit. Azkar? Jazta. Ai. Jazta, ezin dut. Egiaztapena galdu dugu. Bai. Ez que hauek Denpora, Ander Mikel. Bai, jazta. Urrezko galdera. Victor Hugoren eleberrietan oinarrituta daude bi zeintzuk. Denpora. Bai, Notre Dameko igual horrenka sartu dugu eta... Ja, bai, izango? Venga, bai, bai, eta berdi ez ez. Ez que egiak izango. Ander Mikel. Ondo hasi gara? Bai, nahi kondo. Singing in the Rain. I'm singing in the rain. Bai? 52ko film klasikoa, gerora musikal bilakatu. Amelie, bai? Musika ederra du, pelikula honek. Filma izan zen aurren hau ere. Enekien musikala zegoela, Melina, ze politxe, Lehen aldiz, Kalifornian estrenatu. Ghost. Bai? Buztinaren eta egingo dute hori. Egin Bai. beharko dute musikalean ere. Bai. Pelikulan oinarritu hori. Billy Elliot. Ze politxe pelikulie. Bai. Ta ze derra musikala be bai. Bai eskoramuan zuzena da? Oso ondo. 2000 urtean estrenatu zen pelikula, 2005an musikala. Miserableak ez ezko eremuan. Bai? 3 Oscar sari irabazituen filmak, baina film hori Broadwayko musikal ospetsuan dago oinarritua. Wicked. Sorginak, gora eta bera. Ez ezko eremuan zuzena da? Filma aurreko urtean, estrenatu zuten musikalak Broadwayn 20 urtetik gora daramatza. Osteko aztiaren sorginak, eurek dira protagonistak. Beste klasiko bat. Ander Mikel zer, ondo? Ze, ezko? Aki goia bai. Zalantza izan ditugu hor, nire oso garri eta... Zalantza dira bizitzaren parte, Hortxe biko horreikin. Medika. Ez ezko eremuan? Zuzena da? Oso ondo. Broadwayko musikal ezaguna. Gero, zinemara eramana. Ni pelikula askotan ikusi dut Natalie Wood eta Maria.
Notre Dameko konkorduna, bai esko eremuan. Disney film atera, segulako arrakasta izan, eta 3 urtera musikala. Gris. Zer? Pelikula bai. Bai, pelikula bai. Horretik... Pelikula lehenengo. Bai? Antzerki musikala zen Gris, baita The Phantom of the Opera ere. Sisterak berriz, bueno, 92ko pelikula mitikoa, Whoopi Goldberg eta bere ahizpak, esango dugu. Bitu, ani musikala ikusi dut. 2006an musikala. Eta oso derra. Ander Mikel, 100 euro. Oso ondo? Lehenengo egunerako? Oso ondo. Ikasliek zara zen. 100 euro. Ondo. Sora luzen, ondarrun gero, lasai. Gorde txaloa, bukara. Ian 1000 eskuratzen ditugu, Ander eta Mikel. Urrezko galderak 1000 euro gordetzen ditu. Da galdetu duguna da, Victor Hugoren eleberrietan oinarritutakoak zeintzuk izan diren. Notre Damera joan gara. Notre Dameko konkorduna aukeren artean. Bai? Bai. Victor Hugoren eleberrian oinarritutako Disneyren lana. Badago zerrendan oso eleberri potolu, Victor Hugok idatzitakoa. The Phantom of the Opera bada, operako mamua bada, Ander eta Mikel 1000 euro irabaziko dituzue. Zuzena da? Mizera behar genituen, Ander eta Mikel! Bikain ikote, gaur iritsi garata. 100 euro zuenak edo ikastenak dira dagoeneko. Segi kantuan eta dantzan minuzako musikalean. Segi kantuan eta dantzan